Irailaren 22an ospatuko da Lazkaon 3. irrigintza jaia, aurten bizipozaren jaia deiturikoa. Irrien lagunen gizartegintza alorrak sortu du festa. Honi esker, klubak gizarte elkarte ugariri laguntza ematen die, nolabaiteko zabalkundea eta oihartzuna emanez. Piskat aratago joan nahi dugu, ez? Eta planteatu deno daukagula zer eman eta zer jaso, ez? Bizkarra emanez elkarri, denok elbarri. Elkarte horien artean dago fibrosi kistikoa dutenei laguntza eskaintzen dien arnasa. Oso kide gutxi dira eta gizartegintzari esker euren egoeraren berri emateko aukera askoz ere zabalagoa dute. Oso gutxi gera, azkenean Gipuzkoa mailan 21 gea. Gero Euskal Herri mailan 80 bat, eta orain nahi dira prestatzen abesti bat guretzako. Eta gero bari, esan duten bezala, komikiak azaltzen direla atzean, historia kontatzen. Arnasa bezala beste hainbat elkarte ere izango dira bizipozaren jaian. Denek hartuko dute parte. Batetik irri lagunak eta katxiporretan artean osatutako egitaragoa egongo da, eta Lazkaoko eragile dugu abes batza dantza taldeak ere osatutakoa, eta beste gune batean elkarteek, gizartegintza elkartea osatzen dutenen elkarteek egindako egitaragoa. Batez ere aurten elkarte horiek izango dira bertan beraien estanekin, beraien produktuekin, beraien informazioarekin eta beraien ikuskizunekin. Ijituak egongo dira danborra joz, kirol egokitua egiteko aukera izango da, bokalaneko txakurre ezitzaileak izango ditugu bertan. Puzgarri, tailerrak eta paella bazkaria ere izango dira goizeko 10etan hasiko den festan. Lazkaoko plazaren inguruan izango da dena. Paiazo soiek izatetik haratago doan proiektu bat da hau, ez? Azkenen elkartasun proiektu bat bihurtu da urten gainera, eta baloren transmisioan ere denok gure tartetxoa badaukagu, pixkate gure ekarpenak egin alizateko, eta horiek egitea hauek egiten duten lan guztiarekin guregan etortzea eta eskaintzea beraien burua guretzako pozgarri izan zen. Irrien lagunen klubeko arpidedunak doan sartuko dira festara. Gainontzekoeko ordea 5 euro ordaindu beharko dute. Familian etorriz gero 10. Orduan eskuratuko dute zapia. Eguna baino lehenago hainbat dendetan ere erosi ahal izango da sarrera. Euskal Herriko puntu desberdinetan denda batzuk daude, irri lagunak klubeko webunean sartuzke ikusi daitezkenak. Gaur ere, eguzkia gurekin etorri da. Gogoratu, irailaren 22an Lazkaon. Aur gazte eta heldu, mundu berri bat helburu. Bai hoize, deno zarete gonbidatuta. Zatozte Lazkaora eta...